Bueno, lehian azteko goz, esaten nabil Antxoni gaur oso goiz etorri naiz Donostia. Bai? Bai, eta kotxe hartuta eguzkia ateratzen ikusi dut. Itxasotik. Goiz etorri zara, Bai, oso goiz. Oso. Ondo? Egun dana emeti pasatu. Eroglifikoak errepasatu? Ez, beste kontu batzutan ibili nahi. Bai, gero ikusten mendizek eta itxosutik lurra barrurantz eta esan dut. Eta? Buah, zer suerte, Euskal Herrezen jaizotik. Begira? Bai, zu ondo Toledon? Bai, baina, bueno, sortea... pasa? Bai, gero Toledotik bueltan, pasaginen Eibartik eta zonen, ze sortea gurea ere hemen, Ikustezu? Zederra! Ikustezu zuetxuen kanpora gero zederra etxera bueltatik, bai? Etxean daude, eurak dira, gure lehiakideak gatazela! Pasa, Iker eta Joseba, Eneko eta Maria, Itxasne eta Eneritz. Kaixo! Iker Joseba, komoduz? Oso ondo. Sortea, eurena, Euskal Herrian jaio izanagatik, eta Euskal Herrian, jami luzeko platoan gaude, pentsa, Bada leku oberik. Bueno, leku ederrekuti izobei berez, Iker Joseba, zeuek. Gogoratuko dugu? Donosti. Antiguotarak. Epa, Bi erantzun, Bi jatorri berberak eta erantzunak bestelakoak. 8. saioa, Iker, zuentzat. Hau ja bada arrakastaren sinonimoa, Guste baietz. 8 ez da erreza. Hemen esaten dugulako, sortea badau, asko. Baina, bueno, jakin behar da eramaten be bai, Joseba, ez da? Sorte euki dugu. Jakin dugu eramaten, supongo ere. Oso lehiak idazak zari, Jakin duzu diru pizka bat eramaten ere, bai? Dirutxue, 3.000 Oso ondo dau. Gehiagoren bila, Gehiagoren bila? Ere bai, Zakua? Joseba, ukitu zenutenetik, hau zauzie. Horain nahi dugu. Ia sorti dagoen Iker Joseba, guretzat placer bat zuei gabon esati, Eskerrik asko. Gabon, Eneko eta Maria, ongi etorri. Zer moduz? Ondo. Urduri. Urduri, horrenik ere leku hartzen, ez da? Nondik zatoztezuek? Antigotik ere. Begira, derbia hortxe, bizilagunak zarete, bai Antigon, bai Miluzen ere. 2. saioa zuentzat. Orain arte zuek egin duzuena da nolabait, leku hartu ez da? Bai, ja, sentitzen gara, plato honen parte. Pixka bai. Badago kigu Miluzeko lehiakide izatea. Ondo, urrengo urratxa zein litzateke, Eneko? Zein da urrengo helburua? Finalera iritsi. Finalera iristea. Beste betira bat. Izan ere, diru pixka bat lortuta, Enekok badu asmo bat. Egin nahi duzu... Bidai bat. Nora? Finlandiara. Guri Europa iparraldea jarri egute oroar, zu Finlandiara joan nahi duzu. Zer bisitatzera, Eneko? Finlandia osoa, ez da? Beina zizkero, oso ondo bizi omen da jendean, eta... Zuk Eneko joan nahi duzu bertara. Maria, zuk ordea zer nahi duzu? Ere Enekorekin bidaia. Bidaia, elkarrekin egingo duzu, oso ondo. Eta Finlandian zuk ze bizitatu nahi duzu, Maria? Herrialdea. Bale, oso ondo. Joan nahi duzu Finlandiara, zuek ere zakiko zergatik. Hor dago, eta bizitatu beharko da. Eramango duzu, Maria, Finlandiara kitarra? Kitar jolea, hemen da, Maria, Bordun leku danatara. Ez da? Bai. Ondo dago, imaginatuan fiordo bazter batean, edo hori, gehiago, Finlandia badaude fiordoak? Bai, egongo die. Dinot, maleta bategaz bazuez, motxilarekin bazuez, gitarra alokatu bertan. Bueno, alokatu. Bai, ondo. Zer jotzen duzu, Maria? Gitarra espainola eta akustikoa. Euskalduna ez, Bueno. Euskalera edo... Bizkaia maitu. Hori ba. Ze abesti duzu horrela berezik maitezuke gitarrarekin jotzekota? Ez da, edo zein. Finlandiako ere zerkia adibidez. Oso ondo. Animo bikote zorte hon. Eskerrik asko. Itxasne eta Eneritz, ongi etorri ze moduz? Ondo. Ondo, hasierak urduritasunak. Bai. Itxasne, klaseki biek zari, Bai. Begira. Ze ikasten? Historia, biok. Zein bidi? Gazteizen. Zein bidi? Eneritz, ederra, zer bakarren mailan? Bigarren mailan. Bigarren mailan, ze muz doa? Bai joa. Bai, ez da, Eneritz edia inbidia, bai, gau. Etorri! Guztori ikasiko dugu historia benetan, Itxasnek dino, baina... Klaseko girue ikusten da ona behintzet, bai. Hori bai. Eta klaseki hartute Miluzerako prestatu zariela, bai. Bale, Itxasne helbururekin zatozte? Pues, a ber, botea, eramatea. Ados. Historia egitera. Bai, hori bai. Etorkizuneko ikaslek ikasezatela, Itxasnek eta Eneritzak zer egin zuten Miluz. Bidaiak aipatuta Itxasnek oso urrutira joan nahi duelako. Nora? Australiara. Alba da Australiara. Ondo. Bueno. Denbora eta dirua behar da horretarako. Bai. Gogoare, bai? Ondo, gogoe badau. Eneritz, ze asmo? Berdin, hola, bidaia, elkarrekin egin nahi duzu bidaia? Baina ze, asteburu pasa edo... Australia, asteburu pasa. Datorren urtien Erasmusera, Eneritz? Bai. Nora? Zienan, hau tokau zei. Guau! Ze ona, zu ibili zinen Italian?
Italia nik egin nuen Erroma besterik ez, Bai, ez eribili zuen Erasmusen Erroman? Ni Lisboa. Lisboan, parkatu. Horretia egit portuguesa. Parkatu. Bale. Behin baino gehiagotan argi geratu denez. Nora zoazten bai, baina nondik zatozen? Ni Arrankudiagatik, Bizkaia. Zarautz. Ondo, Arrankudiaga Zarautz, konexion? Bikote, bai, konexio exotikoa da, ondo dago. Ongi etorri, neskak eta sorte hon. Eta animo? Exotikotasuna aipatuta, ja kolore tropikala daukazakoak, Erne, gaur, ni iluzen jokoan, 24.000 bederatzireun eta 50.000 euro! Australiara joan eta etorri, nahi zuen Bai. Eta publikoa ere anitza, koloretsua, Zumarraga, Urretxu, Beasaindik, jende ona gaur, jarrik asko bertzeari gapazue. Zondo, itxasin eta eneritz, zeuek aukeratu, lehenbiziko proba zein nahi duzuen, zuentzat, Ikusi-makusi, tribuaren berbak, potokumeak. Guretzat ikusi-makusi. Ikusi-makusi zuentzat. Iker eta Joseba, zertan jarriko ditugu? Potokumeak. Potokumetan, bertxotan, bale. Eta tribuaren berbak berriz, Eneko eta Mariaren zat. Berto? Begira, bertxolariak ikusitan ditugu pentsatzen, bertxotan hasi aurretik, hau egin dute beroketa fizikoa. Ekarri, puntuak eta oinak eta. Ondo, bikote? Ergi. Ja, doinua ere, mesedez? Bai. Reparatu, izkin hontatik idazten dizut, Mikel Urdangarin, bai? Mito bat. Bai, bakigu. Errespeta dezagun, beraz. Eta txirritatxo. Bertxo egin du, bai, telebista saioak, aukera asko, bat eta beste, horri buruz, hariko data. Hortxe itzaketa oinak, guazen. Plataformatan aukera. Pila. Ta ez dakigu zer. Jarri. Telebistako katerik. Kate. Aizu mandoa. Ekarri. Jarriko dizut programa on. Bat. Izango dena. Pozgarri. Eseri eta lasaitu. Zaitez. Ikusten zaitut ta. Larri. Amarrekoa, bai? Posible da? Itxura ona, Berta! Se pasada? Dana! Danak, punto Iker Joseba, foto. Triban berbak. Eneko eta Maria, gogorra dira. Beste horren egin beharko dugu. A ver. Euskal Herriko hainbat hiri eta herrirekin, jolastuko dugu. Eneko, Maria triboren berbetan. Eneko, denpora. Gustagarria Lapurdin. Baigorri. Gustagarria Lapurdin. Baiona. Lore ziztatzailea Nafarroan. Altxu. Gustagarria Lapurdin. Baiona. Lore ziztatzailea Nafarroan. Auze. Ez. Mariaren txanda. Gustagarria Lapurdin. Baiona. Lore ziztatzailea Nafarroan. Arantza. Noski. Zalantzaz beteta dagoena Bizkaian. Ea. Eguzkiaren erretzea Nafarroa beherea. Auze. Gustagarria Lapurdin. Baiona. Lore ziztatzailea Nafarroan. Arantza. Zalantzaz beteta dagoena Bizkaian. Ea. Eguzkiarekin erretzea Nafarroa berean. Atxondo. Gustagarria Lapurdin. Baiona. Lore ziztatzailea Nafarroan. Arantza. Zalantzaz beteta dagoena Bizkaian. Ea. Eguzkiarekin erretzea Nafarroa berean. Baigorri izango da. Baigorri, bai. Herri izen metaforikoak, ez da? Errak. Zu nongoa zarata, gustagarria Lapurdikoa. Horrela, gero praktikoa igual ez da, baina polita bai. Sartu dira, 3, noski. 30 puntu, bikote, ondo dago. Zarnen erit, ikusi-makusi. Zer ikusi? Saiatu nahi zeo, baina... Gauze bat azten dena... Azten dana iz eta da ikusi-makusi izeneko proba bat, noski? Prest, bikote? Prest. Hauetxek zuen elementuak. Borobil urdina, borobil gorria, iruki laranja, iruki beltza, lauki berdea, lauki horia, izar morea, eta izar txuria. Animo ba, denbora itxasne, iruki beltza. 6. Lauki berdea, eneritz. Bost. Izar txuria. 8. Borobil gorria. Bat. Lauki horia itxasne. 6. Iruki laranja. 4. Borobil urdina. Bat. Ondo, izar morea. 7. Iruki beltza. 8. Lauki berdea. Bost. Izar txuria. 8.
Borobil gorria. Bi. Lauki horia. 6. Iruki laranja. 3. Borobil urdina. 1. Oso ondo. Izar morea. 7. Eta iruki beltza. 4. Zoragarri. Atzera, bikote. Ba, beste tabloso bat, beste un punto haupazuek. Ondo. Ondo. Atzera polita, Iker eta Joseba, fin, Horrela garritzeko prest? Bai. Ba, imintzio batzuk hartu lekua, mesedez, Eneko eta Maria bestaldean. Lehenbiziko 3 kontzeptuak hortxe, eta denbora. Momia. Mamoa. Ondo? Frankenstein. Bai? Bai. Frankenstein, bai. Kaka egin. Zer da? Kongitok. Ondakina. Ez. Ondakina, zaborra. Puzkerra. Ez. Ondakina, zaborra. Bai, esan. Kaka. Bai. Bai, baina? Kakak. Bai. Nolakoa? Zakarantzia. Ez? Opa, Iker. Ze izaten da Iker horrelakotan? Perilera. Bai, bera, ondo. Txoria. Kukuio. Txoria. Usoa. Bai, nolakoa? Mezua eramaten du. Bai, eta ze egin du? Mezularia. Usoa, mezua eraman... Bai. Bai, hartu lekue. A ver, oso ondo. terapia ingu, Joseba psikologue, esan alda, ez da kaka. Esan alda, venga, Eneko, kaka. Ja, loixatuta ez da. Bai ez, Telebistan gaude, eta... kongitos, zaborra. Iran Ondo. erapazue, Eneko eta Maria, beraz, lotxa guztiak ja galduta. Bai, ez da hartu lekua, mesedez, itxasen eta eneritz bestaldean. Bikote, bota, proposamena beldurri gabe. Hortxe kontzeptuak, denbora. Burua. Peluka, jaia, paiasoa. Ba, bueno. Pirritz. Ez. Jantzia, paiasoa, mozorroa. Lotu horrekin. Paiaso mozorroa. Ez, zer da, orokorragoa. Mozorra... Zirkoa. Ez. Handilla... Mozorra bepatu dituze bigarna. Paiaso, zirkoa. Hotza. Ura... Itxasoa. Bai. Atlantikoa, kantauri itxasoa. Hotza, negua. Bai, hotza bai. Hotza. Atlantiko... Izoztuta. Eta zer Izotza. hori. Hiparpoloa... Hipotermia. Bai, oso ondo. Eta horrekuak... Katalejoak. Turista... Ikaslia, itxua... Ondo. Okulista... Bai. Eta medikua, eta... Zer da hori, zer da? Optika paziente... Zegiten. Bista kontrolatzen, bista, bai. Bai. Bai, bista kontrolatzen. Hartu leku mesedez. Polita izan da, interesgarria, momentu batean imintzio gehiago zeuden besta aldean. Bai, hori jode biztako optika. Inauteriak. Inauteriak, mozorroak eta... Arrankudiagan. Gutxi. Zarautzen egiten da larun batez edo. Tolosa, beto. Eman puntu guztiak. Bi. Arbitru zeuzara lehen imintzioka, baina bi berroina puntu. Jakin eneritz, epaile alde daukazula ja, Oso ondo, hartu legua, mesedez. Iker eta Joseba bestaldean. Ja ba, beste iruko baten bila? Ondo legoke. Hortxe kontzeptuak eta denbora. Burua? Burbuina? Burbuina. Burbuina, hori bai. Burbuila ez, batzuk badute burbuila, baina... Pelota bat, zehozejan. Intxaurrak. Oso ondo. Denbora dago, Biak, telebista batean. Zerbait apuntatzen, tablet bat. Opa, Iker. Ordenagailu batean, zerbait. Vale, ordenagailu batean. Osa, daude, ordenagailu... aitena izate bideodei bat. Bai, oso ondo. Oso ondo. Oso ondo. Bai. Iker dago indarra gordetzen erogrifikutarako. Hortaz zabetu naiz? Ez da rolak ondo ganatuta. Joseba hau zurea da. Ikerrek eman ditu pauso batzuk onadalako. Buka gantxalojo eta aurrera. Joseba ibile dela nien. Neskak bikain bebai. Bena danak, 60 puntu.
Ikerrek erakustaria egin du eroglifikoetan. Ze presioa orain, Orain arte, entzun bertxotan injaula napurbet. Ia ba. Ba, eroglifikoak, Iker Joseba Zebuk erantzuten hasi. Emakume horrek buruan. Pala. Matxa darama pala. Matxada... Patxada darama. Ordena. Pala. Buruan, Vale? Az irakurtzen. Daramatxa... daramatza palak. Ez? Darama palak? Daramatxa. Pala entzun du. P. Da. Dara, matxadoa, P eta la. Daramatxa pela. Zaila. Pa irakurri. Duzu? P irakurri beharrean. Bestela hor, zatidanak eukiduz. Nahiko badu izajoak ea, orain herrietarik ez egin gainera. Ez dinot, oso animatzea aldera. Oso. Uste nuen, Joseba, pa irakurri duzu eta P zen. Ez ditugu segula barkatuko. Animatzea aldera, Animo. ezberdina zelako. Ia bigarren eroglifiko, denpora. Partida irabazteko bota dut. Bikopa. Ia, bi? Bikoko. Bai? Bikoko pa. Biko kopa. Biko kopa. Bale, bai. Eroglifikoetan koko erdea ikusten dugunen koda, baina koko osoa, koko, bi, koko, pa. Bikoko pa, bota dut. Ondo. Bikoko pa. Zondo berroi damar puntu. Bikote. Eneko eta Maria, eroglifiko pare bat zuentzat. Prest? Hauzi lehenengoa denpora. Dantzatzen hasi ginen. Bai? Fango. Fandangoa. Bai, oso ondo. Fanotan ikusten dugu tangoa, fantangoa, T eta D hori ordezkatuta fandangoa. Ondo. Fandangoe dantzan badakigu? Bai. Biak asmatuz gero, ospatzeko erakustaldi txiki bat. Fandangoe edo tangoe? Ez duen nahi duzena. Tango beto. Ados, tango orduan. Tango beto. Orain egin gute propioa, akatsa, dantza ez egitea. Bigarren eroglifikoa, denpora. Buruan, zer eman? Txanoa... Zer da? Danborra. Ez. Txaranga. Ez? Zer da? Bekuen hor da? Txapela. Ez. Banda, Ana. Ana Goitia. Bandana. Buruan bandana. Bai. Tangorik ez dugu izango. Zepena. Zepena diote. 50 puntu bai, ondo. Itxasmeten eritz, pare bat eroglifiko, ondo, ezta? Ondo, bai. Asmatzeko gotxu, hau da lehenengoa denpora. Zuaitzean ikusi dut. A ber, zer da? Katana. Bale. Katana. Zelakue? Kata. Kata gorria. Bai. Bai. Katanak ikusten dira, katana gorria da. Nahi duguna, sodioaren zeinu kimikoa na hori kenduta, kata gorria. Oso ondo. Ederto. Lehenbiziko izaten da zailena, beraz? Ondo. Ea bigarrena. Ea ba, hori da jarrera. Bigarrena denpora. Jokalariak esan zuen. Dodoe... Bido... Bai? Bido... Bestela batera? Bido... Jokalariak esan zuen? Enbido. Bai! Enotan bido ikusten ditugu. Enbido, musean esaten dana, ederto? Esaten dana, zuk esaten duzu? Aritzen zara musean? Ez. Behitu nik hartatan honan nahi lan musien, ez dakit? Nik badaki jokatzen oso txarra nahiz, ez ditut gezurrak eta urduritu egiten nahiz. Ja. Enbido! Horrela, hau txekiarekin bezala. Ni honan nahi kartatan guztu esaten. Bueno, ikasiko bazen un musean ja, horrere badago, negozierako bide bat. Itxasne nire izoz ondo, bitik bi. Egun puntu! Hor dago! Apa! Zazpikitxo bat orain, jazki, Elizak bidali dugu. Ondo? Ileta enpresa baten webgunean topatu. Iletak eta Eliza, naz. Elizarekin egin dugu topo, nola bait? Erne, ze momentu berezia, nahiko delikatua bada, horrelako webgune batean sartu beharra. Nahazgarria kontua, Esaterako, hori izena bizenak eta bai, baina nongo azaren jartzeko uladerri. Ez udalerri, Zina zure uladerria, eta gero, irakur daiteke, presenta Espainian zehar. Ze esan nahiko du horrek, gaztelerezko bertsioan dio, presente en toda España. Espainia osoan dagoela edo. Eliza, animo, eta hileta Euskaldunak nahi duguk, beraz, hori esan da, datorrela,
Luzeko eskuaren deiadarra. Iopa! Iopa! Bai! Animo? Aurrera! Minuzeko eskua! Ikerre da Joseba deiadar horren indarrarekin, lehenbiziko eskua komoinaren bila, eta honela dio, inurri baten egunerokoa. Nola du izena argazkiko artelanak? Gau izartxua. Opa, Iker, norena? Honena, nola? Van Goghena. Hori da. Nire Martinezena. Gu gurera. Bokala? Bokala? Aurrera, entzun. Non sortu zen gospela? Guatemalan, Estatu Batuetan, Kolombian edo Guayana frantsesean? Amerikako Estatu Batuetan. Bai, alde derreko mezak egia zan, Gukemen bakea elkarri eta bar, baina... Esan gutzut gero eta gehiago gustatu aztezela? Gospela? Ez, mesak. Bai, Bai. Begira. Beitu. Kristautasuna deskurritzen, babatean. Bai, sartzara. Bokala? Antropologia da. Hori bai. Horraitxik, desagertzen dagoen gauza bat, bai. Aurrera bikote. Bilboko zein eraikinetan ikusiko duzu igerilekua sabaira begiratuz gero. Guggenheimen, Arriagan, Azkuna Zentroan, edo Arte Ederren Museoan. Arriaga ez da londia. Osa, Azkuna ez da londia. Supongo. San? Azkuna Zentroan. Hala da bai. Oso ondon. Alondigan. Hori da. Bokala? Aurrera ingo dugu eza? Aurrera. Bai, entzun hau. Izan ginanetik izango garinera, dalatik hasi eta portalera. Zein herriren 7. urteurrenean argitaratu dute entzun berri duguna bestia? Bermio, Mutriku, Ondarru edo Lekitxo. Hala. Mutriku. Errebotea. Bermeo. Lekitxo? Lekitxo? Ondo. Ze bokal? Parkatu, I. Inurri baten egunerokoa dio enuntziatuak. Zakit probatu nahi duzen zerbait edo? Ez, azken errondara beraz, Iker eta Joseba Erne, Ze hiri da argazkikoa? Nueva York. New York. Zer argazki derra haue? Bai. Guau, mitikue. Bale, bokala? Zango da? Karo, noski. Bai. Ez da besterik. Inurri baten egunerokoa. Igoko luke zuaitzik altuena, baina Bai? pasa... Putzu horia. Ja? Igoko luke zuaitzik altuena, baina ezin pasa putzu txikiena. Inurri baten egunerokoa. Bizimodu gogorra. Ondo! Ondo! Jo, lanbiden bizitzana, 1,24 €. Eneko Maria, lan egin beharko dugu, inurrien moduen... Komodina lortzeko, bai? Bildu eta komodina lortzeko bat ez be. Urteroko itura bihurtu da. Eta ze zuaitz da argazkikoa. Intxaurrondoa, sagarrondoa, lizarra aritza. Aritza. Ondo. Bokala? Ba, adimentxu, entzun? Txiki ba, txiki bi, io, txiki. Indio txiki, zazpi txiki, bedera, txiki, amar, indio txiki. Give me more. Bai, mesedez. Ze kanturen bertxio egin digu, adimentxuk. Riki, lotan nago, John Brown, txikia. Lotan nago. Jode, lotarago. Gogorra hau. John Brown. Ondo. Guau.
Iluna, bertxioa. Bokala, neskak? Eneko eta Maria, beste galdera bat. Ze herrialdetan dago munduko eski estaziorik zaharrena? Zeuen galderi dau. Norvegia, Danimarka, Finlandia, Suitza. Finlandia. Finlandia? Suitzan? Ondo. Eta beste bokal bat? I. Eneko Maria, entzun. Ze albunetan dago Love Me Do abestia, hasierako kantuetako bat. Please, please me, let it be, help a big road. Let it be. Please, please me. Ondo. Beatlesaleak zuek? Bai. Ondo. Bueno, itxasne bai. Ni bai. Ez bokala, bikote. O. Eta? Saiakera? Ba, Eneko Maria? Adi, azken erronda. Ze fruturekin egiten da nagusiki txampaina? Abia, matxa, pikua, mugurdia. Zer? Matxa. Bai. Aukeran. Eta azken bokala? U. Urteroko ohitura bihurtu da, Eneko Maria? Komodina jokoan. Bota. Bai? Egur zuri hotzez egin dugu panpin zugur zorrotza. Ze esan dugu, egur esan du. Oh. Elur. Elur panpina, aukeran, bai. Bueno, itxasnen eritz, zuen aukera orain. Hauxe hirugarren eskua. Oheratzean. Momentu hona da, Bai. Ze hiri da ezaguna azulejuen hiria bezala? Porto. Portu. Porto. Port. Ondo. Erra lekua, Oh. Bokala? A. Aurrera entzun. Tirando en mi casa hasta reventar. Ya estoy harto, no quiero salir más. Siempre lo mismo. Nola du izena, kantu honek? Mierda de ciudad. Kortatu. Obra gala dio. Bai. Bokala? Eta aurrera? Telebistako zea aurkezleren argazki aldatu du Adimentxuk. Maialen Artzailuz, Nerea Aliatz. Sara Gandara edo Miren Nogales. Nogales. Nerea alias? Bai? Beti guapa Nerea. Bai, edo zein mendetan. San Maribe, bai. Bai, eta. Bokala? I. Oheratzean, probatu nahi duzue? Edo aurrera? Ez, aurrera. Ba, entzun! Wow! Ke ona, Status quo. Zemat kide ziren? Taldean? Edo zema dira? Status quo egan kantatzen. Bai, eta hori da. 3, 5, 7, 9. Bost. Ba, bai. Ondo? Jo, bai, gero bitu zaren honek, hit bat. Oh, you're in the army. Hori zagin orden? Edo zein den? Ba, temazo bat status quona. Bokala? Oheratzean, komoina jokoan, bikote? Ez? Ez, aurrera. Azken errondara. Eskatzen. Ze materialekin egin zuen etxea, 3 txerritxoak ipuñeko lehenengo txerriak? Astoa. Etxea. Ondo? Literatura, noski. Bai. Presente miluzen. Bai, literatura universala. Bai. Azken bokala? Eta oheratzean? Deitu diot aitari eta ipuin bat kontatzeko eskatu berari. 3 txerritxoena, esaterako? Adibidez. Baziren behin. Bai! Ondo! Haupa! Komodina! Zorrari? Eta marka joako nela ditugu Adi 380 puntu eta
zuzena. Ez utxik egin. Erantzuterako momentuan errondatik kanpo geratzeko arriskoa dago eta. Iker Joseba zeuk erantzuten hasita lehenengo errondan Bilbao BBK Lifeen jo dute noizbait. Guns N' Roses, Coldplay, AC/DC, Blondie, The Cranberries, The Strokes, Katibu, Sex Pistols, Depeche Mode, Spalak, Gorillaz. Pozen. Nor egon da? Gorillaz? 2018an. Eneko Maria? Guns N' Roses. Lehen ekitaldiko kartelburu izan zen hau, Itxasnen eritz ikusi nuen. Espalak? Bai, 2022. Iker Joseba? ACDC? Metallica bai, adibidez. Eneko Maria? The Strokes. The Strokes. Hau nik ikusen begira, oso ona. Itxasnen eritz? Katibu. 2006an, bai. Eneko Maria? Bai? Sex Pistols. Azken arroken bai, BBK Lifeen ez. Itxasneten eritz? Komodina. Komodina? Eta 60 puntu dauz eta planto egiteko aukera. Planto? Bai, planto. Planto? 60 punturekin. Nahiko dituzu eta oso ondo bikote. The Cranberries zegoen lekuzango. Ondo? Ikusiko nuke ikustena, Bai, Cranberries. Dolores Ilumen ikusi eta- ganuen. Bai. Bai, ilumen bai, Bilbao Lifeenez. Bale, Eneko Maria, bigarren erronda. Ruper Ordorikaren abestiak dira. Bueno, erne mundu guztia mesedez, Mare Nostrum, Loretxoa, Bertso Berriak, Herribera, Sidekarroan, Zaldiak negarrez, Sarri-sarri, zaindu maite duzun hori, Beltzarana, ene begiek itsasoari begira. Zaindu maite duzun hori. Bikaina. Beltzarana. 88ko kantua. Sidekarroan. Sidekarroan. Ondo. Itxasoari begira. Itxasoari begira. Abesten du Benitok. Itxasnen eritz, Ene begiek? Hau kafean zokian. Jode. Ruper da ezinbesteku, Euskal Herrian. Honena. Iker Joseba, Zaldiak negarrez. Bai horixe. Bertso berriak. Bertso berriak? Hautsi da Anfora diskotik. Mare Nostrum. Eba Linazasororen hitzei musika jarrita bai. Eta sarri-sarri? Bertsoagatik. hau pasuek. Bertsio bikaina gainera. Hau pasuek. 150 puntu. Oso ondo bestiek Benitorenak zian, itxasnen eritz. Zeuek erantzuten hasita, 3. errondan, kemen hitzaren sinonimoak dira. Kemena. Adore. Adore, son, kalipu, indar, kuraia, asku, azkartasun, gider, korde, balentasun, sendotasun. Adore. No. Iker Joseba. Indar. Kemena, indarra. Bikain. Eneko Maria. Sendotasun. Kuraia. Balentasun. Eneko Maria. Son. Sona edo fama. Bai. Itxasnen eritz. Korde. Eta kordea da konortea. Iker Joseba. Komodina. Adore gutxirekin, baina. Kemen gutxirekin. 60 planto edo osatuko dugu. Planto. Planto. Bai, lasai, gainera, bai. Giderra zegoen egizkanpo, 60 puntuak zentzat. Marka gailua, 450. Iker Joseba. 240. Eneko Eta Maria.
Eneko eta Maria! Kementxu aritu gara nolabait, baina ez da nahikoa izan bigarren saioa. Horantxare ginen lekua hartzen nolabait. Zer moduz bikote? Bueno. Uste genuen ja lehenengoan junto ginala, así que... Ja. Ondo. Bueno, esperientzia polita izan da, Miluzekoa? Bai. Gustora. Hemendik aurrera, belar jokeian, gitarra jotzen, Finlandiara bidaia egin beharko dugu beste era batera? Berandoa igual. Baina joango zarete, Bai. Hortarako dagota. Animo, eskerrik asko, gure entzuleari. Miluzen finalerditan, Iker eta Joseba, ondo? Jarki. Ondo. Ezta? Bai. Iritsi berriak ere indartxu, itxasnen eritz. Bai. Ondo ezta? Bai, gusta. Hasi berrien sorte agian. Izango da? Begira, apaltasuna estrategikoki, gerra psikologikoa, bai ez da? Iker, Joseba, zer duzu esateko? Lasaitasuna. Apaltasuna. Begira, gerra psikologikoa bueltan ere. Ja lagun egin garela, eta ondo dagoela, bai. Puntu gutxiagorekin, antibotarrak. Bai. Erantzuten zuek lehenak, hartu lekua mesedez, sokatirarakoaz. Eta denbora. Ze erregai fosiletik dator kerosenoa? Ikaz da. Petrolioa, zein koloretakoak izan ohi dira butano bonbonak? Naranja. Bai. Ze hilabetetan etorriko da Bruce Springsteen aurten Donostiara? Martxoa? Ekainean. Zenbat aldiz esan behar da po, ran rober ran ondoren? Sortzi. Osondo. Zein ez izenez ezagutzen da Edward Teach pirata? Idea. Bizar beltz. Zer herrialdetan dago Ho Chi Minh hiria? Korea. Vietnam. Vietnamen dago. Zein nota da E musika sistema anglosaxoian? Mi. Mi, bai. Osondo. Behin gazek esaten da daukala arrautza ustel usaina. Hidrogenoa. Hidrogeno sulfuroa behar dugu. Noren besoetan aurkitzen naiz etxean, sorotan beleren arabera? Amaren besoetan. Oso ondo abestua. Campbell markako zein jaki markotzeagatik egin zen famatua Andy Warhol. Barrunak. Ez, tomate sopa, lata bat, zer debekatzen zuen lege lehorrak? Alkola. Oso ondo. Ze abeslariri deitzen zitzaion poparen erregea? Paso. Michael Jackson. Zein koloretakoak izan ohi dira Hulken prakak? Moreak. Oso ondo. Zeintzu dira Ozeaniako uharte multzoak? Polinesia, Mikronesia eta Makronesia. Melanesia. Nola deitzen da Artur erregearen ezpata? Arturren ezpata. Excalibur deitzen da. Nork eman zuen amets bat dut hitzaldia? Martin Luther King. Bai. Txinako zein hiritan dago munduko porturik handiena? Paso. Shanghai dago. Zein garraio magiko gidatzen du andereño Kizkurnek? Trena. Autobus magikoa. Zein urtarotan hibernatzen dute animaliek? Neguan. Oso ondo. Zenbat herrialdek daramate Kongo izena? Bi. Bik. Europako zein herrialdek ditu ofizialki lurraldeak 3 kontinentetan? Frantzia. Turkia. Frantziak, lehenengo erantzuna zuzena izan da. Turkiak. Zez, zein koloretakoak margotzen ditu begiak porrotxek? Urdina eta Gorria. horia. Bizkaiko zein udalerritan jaiotzen Itziar Ituño? Galdakao. Basaurin, zein musika talderen abestia da Loreta Laban? Nakar bai, baina! Denpora! Iker Joseba denpora, bai. Ondo, erantzun zuzenarekin agurtu onak zaretelako. Bai. Hori ba. Bueno, zen moduz? Ondo. Ondo. Larri apurtxu bet, bai, Atxe, jazta, pixka bat. pasatuta. Zta? Bai, pixa. Nahiago finala, berez. Bai, ez da, aukeran eman da? Hori da. Ba, hori ezago, gaur ez. Urrengo miluzen beste Urrengo aukera bat. bai. Hau pasue! Bai, kote! Itxasneta eneritz! Arranko dira Gazarauztik gaur miluzera iritsi eta finalera arteko bidea egin da. Ondo ez da, bikote? Ondo, posik. Bai, helburua hau zen azeratik edo... Helburua zen saiatzea. Ja. Helburua zen saiatzea, baina... Baina, bueno, sorpresa polita hau. Bai, saiatzen hasita lortuko bagenu. Ondo. Demagun, gustatzea. finala horrela ondo osatzen saiatu eta etxera daramatzagula 24.000 eta 50 Merezi du saiatzeak, Publiko ere saiatu da zuik babesa ematen noski. Hau pasue! Urretxu Zumarraga behar zaindik. Etxeko deialdia, gurekin bat egiteko momentua iritsi da, atara, aplikazioa, eta batekin, batez itxasnetan eritzen ariketarekin. Zuek hementxe dirutxua irabazteko aukera, neskak.
Miluzeko zakua irabazi, itxasnera kale bat arrankudiagan jarri, zeure izenien. Ze txikez. Edo igual, badaukazu ja, kaso? Ez momentu ez daukaz. Kale gutxi daude. Pues bueno. Kompetentzia dago ez da, Bai. Generalen baten izena dokendu da zeure jarri. Ez daukagu, zorionez. Ez dago alakorik ez. Zorionez, kalien izendegiz ondo eginda dau. Ondo. Eneritzolan kaleren bat, zarautzen, zeure guztoko izen ederren bat eta kona pertsonaren batena? Ez eskit kalien izenak. Ez, Musika plaza da hori jakingo duzu. Claro, hori bai. Bale. Ondo? Dinot, kale izendegi batzuk, itxasnek esan duen moduan, asko zobeto, berri egituratuta daudelako beste batzuk baino. Adi, itxasnen eritz, sorte hon. Kale, plaza, parke, lorategi edo pasabide bat dute Donostian beraien izenean. Denbora. Lourdes Iriondok, bai edo ez? Eulalia Abaitua. Marikurik. Dolores Ibarrurik. Rosario Artola. Graziana Barrenetxea. Vicenta Mogel. Mentxugal. Joana Albretekoa. Marga Andurain. Elvira Zipitria. Egiaztatu egingo dugu. Amaika emakume. Bost akatx, honetan. Marikuri. Eta hori bai. Eta gero mendik zer. Bost akatx. Lau akatx. Eman. Ez daukagu ja gehiago. Iriondo nuke baiatz. Marikuri iguales. Barrenetxea. Cristiana Barrenetxea. Azken segundoak. Denbora. Itxasneten eritz, urrezko galdera. Donostian jaio ziren bi. Denbora. Eman ondo. Zein. Rosario Artola. Bo segundo. Zer moduz itxasneen eritz? Urduri. Urduri, normal. Bueno, Elvira Zipitria esan eta nor datorki burura? Sazonatze dit, baina ez da. Nire ikastolen sorrera. Hori da. Andereño ezaguna. Bai? Bai eskoremoan zuzena da? Bai, bere omenez, Elvira Zipitria bidea. Baitago Donostian, ondo? Bueno, Maider Oleagaren filma supergomendagarria Elvira Zipitriari buruz. Lourdes Iriondo. Bai? Lourdes! Esaten zion Xabierrek noski. Eta Lourdes Iriondo plaza dago Donostian Antiguan. Dolores Ibarruri baiezko eremuan bai? Dolores Ibarruri parkea bide-bideta dauzoan, la pasionaria politikariaren omenezkoa bai. Baiezko eremuan Rosario Artola zuzena da? Bertsolari eta antzerkilaria eta Antigua auzoan du, kalea bai. Ez ezko eremuan Eulalia Abaitua. Bai? Argazkilaritza jorratzen lehenengotarikoa. Euskal Herrian, kalerik ez du Donostian. Bueno, zolagarria. Eulalia Abaituaren
argazkiak. Vicenta Mogel. Ezezko eremuan. Zuzena da? Txakatxak, bai, badu kalea Intxaurrondon, Bizentak, Mentxu Galek lorategia Amaran, Joana Alberretekoak berriz Intxaurrondon kalea, Marikuri parkea ere Martutene auzoan, Donostian, ezezko amer genituen ordeak Graziana Barrenetxea eta Marga Andurain. Bueno. Oso ondo 250 eurorekin, itxasen eritz. Etorri, zeo zer da? Gaur miluz amaituta faltzera joango dira. Lasai biak komentatzera ze ondo egin duten programa. Justo, bai. 1.000 euro irabazita ja. Gauzako betuko. Afario bea. Bai, ez da. Afario bea eta ja asteburua prestatzen hasi edo. Bai. Itxaseten eritz. 1.000 euro jokoan urrezko galderari esker asmatuta. Irabaztiko zen dituzkena. Lourdes Iriondo. Donostian jaio zen, zuzena da? 37an Donostian jaio, Urnietan ezi gero. Oso ondo. Dolores Ibarburi. Jartzen diozue? Aurpegia itxura? Bai, bueno. Alderdi komunistako kidea, oso ezaguna, bere ile zuriarekin. Pasionaria. Donostiarra? Zuzena da 1.000 euro jokoan? Rosario Artola garrenuen itxasnetan eritz. Ondo, lere, 250 euro irabazi ditugu. Lehenbiziko saioan. Hurrengoan aukera gehiago. Eskerrik asko, apazue. Gallartako pasionaria noski, ezaguna bedai. Eskerrik asko, zabenen guztioi kale bat baizuei. Eskerrik asko,